Ondoko hilabetetan frantses gobernuak diru gutxiago gastatzeko erreforma berri bat prestatzen ari da. Prudometako erreformak. Honek ondorio asko izango ditu langileen interesaren kontra eta oino gehiago demokraziaren kontra. Zergaitik, bozka zuzena kendu nahi dute ordezkatzeko nominazio baten bitartez errepresentatibitatearen emaitzaren arabera. Hori salatzen dugu eta honen kontra borrokatu beharko gira. Honen inguruan zedesmartza egin ditugu, konbokatu ditugu edo proposatu dizkiegu beste sindikatuei gurekin biltzeko horren kontra borrokatzeko, emaitzik ez, eta interpelazio bat alderdiei, parlamentuei eta izango edo dira hautagaiei eta bihar beraz izango diren alkateei egin digun interpelazioa.